Udaleku Feministen proiektua gazterekin sortutako proiektu bat izan zen, beste hainbatekin batera. Eta pasaden urtean izan zen lehenengo edizioa, eta pasaden urteko arrakasta ikusita, aurten erabaki genuen bigarren edizio bat egitea. Lehenengo bilera izan zen elkartu ginen Bilboko Karmelan. Orduan hor ja lantaldeak antolatu ziren, udalekoak prestatzeko bidean, eta sei lantalde egon dira horretarako. Lantalde bakoitzak egin du bere bidea, eta gero koordinazio marko bat egon da, haien ideia guztiak elkartzeko, eta azkenean udaleku hauek sortzeko. Aurten udalekoak antolatu ditu, ba, iaz ez bezala ostegunetik hasita. Egin ditugu, ostegun ostira larun bat igande. Eta orduan, ba, jadanik izan ditu intersekzionalitatearen inguruko hitzaldi bat, apur bat hasiera emateko, esperientzia trukatzeko espazio bat ere sortu genuen, egin ditugu baita ere zirko tailerra, zapalduen antzerkia, ekonomia feminista landuko duen espazio bat ere izango dugu, eta apur bat helburua hori da, ez bakarrik formakuntza, baita ere aisialdia, elkar ezagutza, saretzea, eta gehien bat bilatzen genuena udalekuetan zen, gitaraboan eskintza bat egitea, baina ez itxia, sentitu dezatela parte hartzaile, beraiek ere parte direla udalekuena, parte direla antolakuntzan baita ere, eta beraz, ideiak baldin badauzkat zerbait antolatzeko edo eskaintzeko egin dezatela, eta hori da apur bat gure filosofiaz, denok elkarrekin eraikiko ditugula neska gazte feministen udalekuak. Hemendik aurrerako beste helburuetako bat da Euskal Herriko neska gazteon saretzea indartzea, bai udalekuekin eta bai udalekuetaz aparte dauden beste proiektu batzuekin. Ekainean aurkeztutako lema eztabaida borrokagida izan daiteke horietako bat, eta bestea gazteraikitik ere ateratako aingura talde osasun gira. Baditugu tresnak eta baliabideak sortzen jarraituko dugu saretze hori ez apurtzeko. Eta hemendik aurrera elkar elikatzen jarraituko dugu,
eta inoiz baino indartzuago gatoz Euskal Herriko neska gazteak.